Eguerdienetarrok, eguerdion eta ongi etorriak, denboraldiko azken astera. Bai, zuek ez dakit, baina gu ja, hemen gauz, azpian ez dakuzte, baina baino jantxuiak egin. Ja, gauz, oporretan juteko moduan, eta bai, astelena, astelen gozoak beti bezala, eta banik gaurkoan, ekarri zuet zerbait, bueno, bai eroe gustatuko zaizuena. Dira 3 geruza. Txokolatea, kokoa. Kombinazio hori zer ondo, ez? Amarrekoa. Bai, gustatuko zaigu. Txokolatea bintzat. Bai, zein ez gustatzen txokolatea. Bai, nik hau da, sukaldari on bat, handi bat jarraitzen dut, eta berak egiten du, lako kombinazio honekin, baina zerbait... Ni? Ez. Ona esan dut. Bueno, ez dakit, igual zure maiara ez da iristen, baina oso politia da. Berak egiten du, kombinazio berdina da, txokolatea eta koko erabiltzen du, baina gero da koko mus bat, itxura dauka koko oskol batena, arrotuta bezala. Da musa kokoarena eta gainean geruza txokolatearena. Orduan, eta azpian, guk ingo dugun oinarriaren antzeko, hau da nire berzioa, errezagoa dela, eta hala ere 3 atal dauzka, ez tokala zekusirik, nire hobea da noski, eta, txokolateen inguruan da kokoa. Osea, ez gaizki ezin da, dela. Eta armintzek frutak harriko dugu, orduan bikain. Bai, nik esan bezala, azkeneko astelen gozoa eza, eta ja udara bertan daukagunez, zerbait freskua ekarri nahi dut, eza? Eta zerbait freskua, tartaleta bat egingo dut, limoi kremarekin eta marrubiekin gainetikan. Beraz, zerbait oso erresa, zerbait freskua, zerbait ondo sartzen dana, ez dana oso pisutsua, nahiko harina dana, erreza jaten dana, eta egingo dutena izango da, tartaleta pertsona batentzako direnak, eta oso errez, momentu batean eginda, eta ikusiko ez zego iso beratzen dira gero. Aitortxo, sentitzen dut, Aitor etorri da gaur kamara moduan, eta bai, argaldu dala egun abetapia, banik gaurko egunean 10 kilo hartuko dituzu dieta honekin. Irina, azukrea utza eta kakaoa oragailuaren ontzian baetu eta jarraian gurina gehitu eta nasi ingo du. Arrautza gehitu eta trinkotzen denean atera pixka bat landu eta oskailuan sartuko du. Tarta erretilu batean ireki eta 15 minutuz labean kozinatu. Betegarri egiteko txokolatea gurinarekin urtu, arrautzak azukrearekin arrotu eta txokolatea gehitu. Jarraian irina gehituko diogu eta honekin gure tarta oinarria bete. 180 gradutara 21 minutuz labean erre eta utzi ostutzen. Koko txantili egiteko koko esnea, azukrea utza eta jengibre utza batu, arrotu eta ero honekin gure tartak gainetik apaindu eta zerbitzatu. Gaurko saio hasi baino lehen, nik Armintzei esan dio, galdetu indio espada. Armintz, koko esnea arrotu alda? Ez dakit. Inoiz ez eta arrotu. Inoiz ez eta arrotu, ez dut saiakera hori egiten, ez dut inoiz behar izan, baina apostu egin beharko bagenu nik baietz esango nuke. Ikusten dut, ze koipea dauke, nahiko tekstura lodia dauke, esne gainar bezala xe, eta nik ustean dut raizea sartu ezkero, hor sortzen dala, mus moduko bat lortuko dugula. Bintzat pixka bat arrotuko dala. Arrautza arrotze bali da, esne arrotze bali, esnea ez, baina esne gainar koipea daukela arrotze bali nik ustean dut kasu honetan koko esnea arrotuko dala. Hor, beti gaina, daukau, telebistan hori tendo. Eta espada arrotzen, eta hau da eman nahi nion krematxu testura geruza bat gainean iteko arrotu egia ez du nahi, ze bestela aizetsu egia volumen gehiegi hartuko dit eta ez du nahi. Eta ondo geratzen bada, hau bilatzen nuen, ondo arrotua volumena emateko goitik ikusteko. Zior, baina ja esan dezu eta orain ja badakite arrotzen ez balin bada, ja hori bilatzen ez zain. Ja, bai, baina zer geratu da grabatuta, zuk esan duzula, uste duzula arrotuko dala. Orduan nik zuri kasu egingo dizuet eta saiatuko naiz arrotzen. Hau esan da, baetu ingo, hau da, oragailuaren ontzian hartu, eta hemen, irina, komeni baetzia, azukrea utza, eta kakao hautza. Ingo duguna olako sable ore batero, baina txokolatezkoa. Ze gaur esan dakoa, 2 geruza txokolatezkoa joango dira, orduan, baetuko ditut, gatz pixka botako diot, eta ero gurinarekin, hemen, are itxura hartu arte, landuko dugu, zerekin, pala, raketa, nola itzi dizu zuek? Guk pala ditzen diogu hori. Pala batek. Palan jun frontoira honekin jolasten, eta pelotan nondi sartzen da. Hori esan da, nik lanean jarritzen dut, eta txokolate kontua gaur baditugu,
artista armista txokolate kontuetan. Horrela, gaurko protagonista txokolatea, ez da? Eta lehenengo osagaia txokolatearekin, kakao hautsa erabiliko dugu. Orduan, kakao hautsa jakiteko zer dan, hasi behar dugu, prozesu hasieratik jakiteko nola iristen garen kakao hautsa hau lortzia, ez da? Orduan, etxea segurazki, ja badakizue, kakaoaren arbola ateratzen dela gutxi gora bera munduaren ekuadorian, ez da? Behar du temperatura altua, behar du ezetasun asko urte guztian zehar, eta horrexegatik hemen ez dago kakao arbolik. Eta herrialde horietan egiten dana da, urtean 2 aldiz ematen ditu fruituak, eta kakao mazorka hori hartzen dute, matxete baten bitartez ireki, eta barruan, kakao horren barruan aurkitzen dira, igual, 20-30 bat kakao ale. Kakao ale horiek daude muzilago deitzen zaien mukosa gozo batez inguratuta. Eta horrek dauke nahiko azukre. Orduan, horrekin egiten dutena da, kutxa batzuetan sartu, egun batzu zartzitu, eta ondoren lurrean lehortu iten dira kakao ale horiek. Garrantzitsua da lehortzia, badakizu honea ekartzen dituztenen eta Europarea ekartzen dituztenean, bidaian, barkutan ekartzen dituztenez, denbora asko pasatzen da, eta ez baldin badaude ondo lehortuta, egia da, usteldu daitekela, eta horrela. Horrexigatikan garrantzitsua ondo lehortuta egotia kakaoa onera ekartzerakoan. Orduan, honea etortzen danen, inbar dana da, kakao hori lehenengo txigortu. Orduan, txigortu ondoren, dauka azal oso fin bat, non azal hori kendu egiten zaion, eta barruko alearekin geratzen gara. Hori txikituta, deitzen da nips de kakao. Igual noiz bait ikusi ez duen... Txokolatea saltzen dute, nips kakaoa, kakaoa pusketakin, hori da, dira pusketa hori bakarrik dala. Kakao horren, ale horren fruitua besterik gabe. Hori, ondo birrinduta, gauza da horrek koipea daukala. Orduan, birrintze balma dezu eta berotasuna emate balma dezu, nips horiek geratzen dira nahiko likido. Eta horri deitzen zaio, pasta de kakao edo txokolatea 100%. Hau da, pasta bakarrik. Orduan, kakao hautsa nola lortzen da? Kakao pasta hori edo 100% txokolatean hori prentxatuta, zuk prentxatze balin badezu, iten dezuna da banandu daukan koipea alde batetik eta gauza lehorrak bestetik, ezta? Orduan, koipea izango litzake kakao manteka ditzen dioguna, eta bestea izango like kakao hautsa. Orduan, kakao hautsa ekarri dezuzuk, edateko kakaoa egiteko inberdana da kakao hautsorria azukrean. Azukre, ze kakao hautsa bere, ez dauka, azukrek zer da, gaina, jente guzti du, kakao hautsa dala, gozoa dala, baina hori aurre egiten, hau kakao hautsa, sartzen dute atzamara, probatzen dute, mikatza da. Mikatza da, ez daukelako bate azukrerik, eta, esan dugun, edateko marka komertzial hauek daukate ia 180 azukre. Botearen 180 da azukrea. Da ia azukrea. 70-80 ingurun da azukrea, eta beste 120 ingurun da kakao hautsa. Berez, horrexegatik nik ez dut gomendatzen horrelako kakaoak hartzia, ze dakate azukre pilo bat. Eta gaina ezagutzen da jendia horrei azukrea botatzen diona gero esneari. Esnea horrekin hartu eta pixka bat azukrea gehitzen diote? Gehiago, eta esaten dut, 180 kasu horietan izaten da azukre. Eta bestela ikusi, etiketaren atzean jartzen du portzentaia. Etxean kakaoa edaria gutxitan eskatzen dute gurea, baina zebesteak gaina gozoegia, eta nik iten dut, hartzen du kakao hautza, gero ni botatzen diot, azukrea, panela azukrea, eta ero birrindu iten du pixka bat, eta kanela hautz pixka bat botatzen diot, eta zer gehiago, nik guk etxean iten dugu, eta gure umek hori hartzen dute, oitxibu dira horretara, eta egia da, bestea probatzen dutenean gozoegi. Gauza hori da, zuazkenean zerbait probatzen dezunean, horretara oitzen zara, eta aldatzen dezunen, kosta iten zaizu. Orduan, oitzen balin bazera zerbait mikatza hartzea edo zerbait azukre gutxirekin hartzea, gero, gozoa probatzen dut. Eta bestearekin kontrakoa. Bestearekin kontrakoa. Tortzen dia bere laguna gure etxera, kola, eta adukazua kakao edaria, noski, hartu da. Hau ez da gure txekua. Eta baina gurea gozoa da, Bueno, hemen, ikusi duzue, gurinarekin, dagoeneko lan arean txeko bat izegu, eta hemen,
Torre Blancan errezeta da, Artista, Alicanteko gozogila. 60 gramo, arrautza. 60 gramo irabaiatu ditut, da arrautza bat eta erdi gutxi gora bera. Hauek, oin sartuko jo, nahasi, eta gero eskuarekin, pixka bat dana batzen denean, eskuarekin landu, plastikoan bildu, eta oskaiura jongo da. Bueno, tartaleta moduko bat egingo duzu, ezta? Bai. Oso, no? Bueno, geratu gara hortan, alde batetikan kakao hautsa, bestetikan, manteka de kakao hori, kakaoak daukan koipea dagoela, eta koipe horrekin egiten da txokolate txuria. Horregatik txokolate txuria, txokolatea da orduan? Dauke, kakao horrek dauken, koipea, dala alde txuria, orduan. Hori, esne hautsa eta azukrea nahastuta, hiru osagai horiek nahastuta, lortzen da txokolate txuria. Ondoren, esne txokolatea egiteko, kasu horretan, egiten dena da, kakao pasta hori 100% danaren, erantzi behar zaio, esne hautsa eta azukrea. Ze jendia pentsatzen du, txokolate esnea egiterako garaian, ze anuntzioetan eta horrela ikusten da, esnea arrunta erabiltzen dela, ze behiak eta horrela ikusten ditugu pasatzen, ez. Zergatik, ze esneak kantitate handia dauke. Eta txokolateak esan bezala, koipe asko dauke, eta badakizue ura eta koipea ez dira bat ere ondo eramaten, horrexegatik, naiz eta txokolatea duela urte pilo bat existitu, txokolate esnea nahiko berria da. Orduan, Suizan asmatu zuten esne hautsa, enpresa bat esne hautsa asmatu zuena, eta beraiek esne hautsa hau asmatu zutenean, nahastu zuten txokolatearekin, eta asmatu zuten txokolate esnea eta txokolate zuria. Orduan, hoi da, nahiko berria, 1800 garren urte amaieran asmatu zen. Naiz eta txokolate beltza hartu izan den milaka urtea atzeraka. Oso, ondo, zenbat ikasten dugun txorien, Bueno, badakizue, gure hore hau gero beto lantzeko, gaina, gozogileek esan da, komeni dala, 24 orduz, gutxienez, 12 orduz, gutxienez, oskaioan sartzea, guk etxean, 12 ordu ez dugu itxabengo, pare bat ordu, gorputza hartu arte, oskaiura jungo gara, eta gero luzatu eta laberatu dugu. Ointxenan da. Bueno, eta ikusten ditzazuenean, portzentaiak eta horrela zuen txokolate tabletan, horrek esan nahi duena da, eguneko zenbat dauken kakaoa, edo kakao pasta esan dugun bezala. Orduan, eguneko 70 jartzen baldin badu, txokolate beltz batean, eguneko 70 da kakao pasta eta 30 da azukrea. Beste da hori, bikain. Ez serio oso interesgarria. Ni nahi gabe oskaiura joniz eta ja orea irekita aurkitu dutan. Momentu batean egin edo. Eta, sartingo du labera, 15 minutu, sardezka batekin olako zulotxo batzuk ingo izkiot eta 15 minutu. Zekero, egia da kozinatu ingo dugula txokolate tarta iteko, baina oreak gordinik geratuko zen. Orduan, 10-15 minutu, 180 gradutara, hau jungo da, gure labera. Hau, azkenean da, lehen indudan orea, luzatu eta holako erretilu batean, ez gurinik ez ezer eztio jarri, ze gurina eta bera dauka, eta hau ez da itxasten. Orduan, labera no, Bueno, eta ni bitartean hemen txokolatearekin jarraituko dut, ze askotan galdetzen digute, eta zuek ze tradizio daukezue txokolatearekin, edo nondikan dator txokolatearen ohitura hemen Euskal Herrian, eta egia esan da, jendia gutxi daki, eta asko harritzen da, baina euskaldunok txokolatearekin, tradizio asko daukagu. Orduan, hau dana, bota behar gara, urte deixente atzera, hau da, 1800 garren urte ingurura, pixkat lehentxeago, gertatzen izan azan, euskaldunak geneukan barku oso potentiak, oso onak, eta Venezuelan, beraiek landatzen zituzten kakaoarekin, gertatzen zitzaien azan, onera, Europara, ekarri nahi zituzenean, beraien kakaoak, ez zirela inoiz iristen zergatik, ze garai horretan, holandesak normalian izaten ziren piratak. Eta kartzen zeiaten zirenean, holandesak dana lapurtzen zuten. Guk euskaldunok esan genien, zuek lasai egon, guk gure barkuekin lagunduko dizuegu kakao guztia ekartzen,
baino kondizio batekin. Bota. Dala, kondizioa, kakao guztia Euskal Herriko portuetatik sartu behar dula. Vale? Eta orduan sortzen da, la Real Compañía Gipuzkoana de Caracas zenakoa dala akordio bat hori esaten duna. Venezuelan sortzen den kakao bieren sartu behar dula Euskal Herriko portuetatik. Zer gertatzen da? Kakao guztia sartzen hasten dela Euskal Herriko portuetatik eta hemen Euskal Herrian azten da pilo bat txokolatearen kontsumoa, txokolatearen produzioa, eta izaten gara mundu osoan gehien produzitzen dugunak eta gehien kontsumitzen dugunak txokolatia. Hau da, Suiza baino gehiago, Estatu Batuak baino gehiago, Frantzia baino gehiago, mundu osotikan kakao gehien egiten genduna eta kontsumitzen gendunak hemen zan. Beraz, eta gero genetan geratu zaigo, orduan lasai egon zaite, ez da zuen kulpa txokolatea nahi izatea beti. Da genetikak azkenean geratu inzaigo, eta guk odolean dara magu txokolatea jan beharra. Odolean dara magu. Odola izi da. Ja, urte deixente horretaz, eta gero azkenen gertatu zana zan, kakaoa hasi zala sartzen Holandatik. Rotterdameko portua, Amsterdameko portua dira asko zea handiguak, hau da, Europako porturik handienak, eta kakao guztia hasi zan hortikan sartzen. Orduan, bai Holanda, bai inguruko herrialdeak, Belgika, Suizak, hasi ziren kakao guzti hori lantzen, saltzen eta kontsumitzen, eta gaur egun egia da herrialde horietan ohitura asko dagoela, baina oraindikan Euskal Herrian ere mantentzen dira, txokolategi pilo bat, bai Baionan, eta tradizio handia dago. Bai, oraindikan mantentzen da. Bueno, bani txokolate kontuak aipatuta, betegarri egiten nahi naiz. Horretako, Armitz, txokolatea urtu egin dut, hemen Maria bainuan, gero gurina bota diot, eta ikusi duzue, naztu pixka bat, eta listo, badaukagu, honek esne gaina izango baluke, horrekin, trufak ero inalko den ituzke, gutxi gora, bera, osagaiako jedira. Zeingo dut hemen, 3 arrautza eta 150 gramo azukre, arrotu ingo ditut, eta ero, botako diot, behin ondo arrotuta dela, eta ez gero mingainarekin poliki, ez, adazkekin jarraituko dugu nazten, txokolatea egituko dugu, eta gero hori bai, baetuta, irina, 50 gramo, eta hau izango da, gure labean daukagun, ore hori indagonean, betegarri moduan jungo dana, berriro labera. Orduan, ni hemen, salata pixkatateak hasiko nahi, baina, gutxi, Eta horxe, esan dugun bezala, lehen txokolategi pilo bat hasi ziren hementxe, Euskal Herrian sortu ziren pilo bat, eta normalean ziren oso familikoak, oso txokolategi txikiak, eta ja 1900 eta 50 inguruan industria hasi zanean, industriak noski txokolatea askoze kantidade handiguan eta merkeago saltzen zuen. Eta gertatu zana zan, txokolategi txikiak zirenak eta horrela, ezin izan zuten jarraitu, zeia diru aldetikan eta horrela, etzen bat ere errentablia eta itxi egin ziren txokolate pilo bat. Baina, mantendu ziren oraindikan batzuk, Mendaroko txokolatiak, gure familiak aurrera jarraitu ahal izan zuen, zen nire atxonak horretan pentsatu zuen, eta esan zuen, txokolatea egitek badagigu ez dala bat ere rentablia zigula dirua ematen, eta orduan hasi zan bera, gauza gehiago saldu behar ditugu, eta orduan hasi ziren turroiak saltzen, Tolosako teiak eta zigarrilloak, pastelak, eta horrexiagatik pixka bat burua irekita esan zuen, alde batera utziko dugu hau bakarrik, eta beste produktuekin eta horrela jarraitu zuen, eta horrexiagatik belaunaldi jarraitu zuten. Baina txokolatia egiten zituzten txokolategi pilo batek itxin ziren. Eta garai horretan zeuden 8 txokolategi Tolosan, hemen Donostin ere beste hainbeste baino gehiago, 20 bat bazeuden, Nafarroan ere, eta, egia, urteak pasata, itxintziala horrexiagatik. Industriak egin zien minarekin, eta gaur egun egia da, geroz eta txokolategi gehiago edo gozotegi moderno gehiago, gazte asko azaltzen ari direla, eta, beraien erara pixka bat egiten ari dira, bere garaian egiten zena. Orain ari dana da, pixka bat atzera bueltatzen, berreskuratzen lehen egiten zana, zala, txokolatia azitikan
tabletara, hau da, igual irakurtze bali madezue terminoa bintu bar, dala, azitikan tabletara, bada hori, txokolatea egitea prozesu guztia. Ze industria zegoenean, hor ze existitzen zanazan, kriston monopolioa. Orduan, pare bat multinazionalek eramate zuten txokolate guztia, eta zuk txokolatea erabili nahi balmazen duen, beraiei erosi behar zenieten. Eta gaur egun daukagu aukera hori, lehen egitezan bezalaxe, pixka bat berreskuratu hori, eta bakoitzak bere txokolatea egitea. Eta horren mintz, nik txokolate erostera juten aizenean horrek uste jot, Madagaskarreko txokolatea, kakaoa, Perukoa, Venezuelakoa, bauko zuzun bat guztu. Horren beste nabaritzen da, hor Afrikakoa daude, zuk esan duzu, Ekuatoreko zona hortan. Nabaritzen nahi beste batetik bestera? Nabaritzen da, bakizu zer gertatzen da, esan dizudan bezala, urte askotan, monopolioa egondanez, zuk norbait galdetzen zen dion, eta ze txokolate gustatzen daizu, eta esatizu, bane txokolate beltza 180ekoa edo 170ekoa. Nik beti esaten dut. Ez da bat ere ohitura horrela kulturaldetikan txokolateari buruz, aldiz, ardoari buruz pilo bat dago. Ze ez da ardo beltza batean daude aukera pilo bat, hau da, ez du zer ikusirik Riojako ardo batek edo Ribera de Dueroko ardo batek, ezta? Orduan, txokolate beltz batian, esaten duzunen, nahi 180 gustatzen zait, hor da esatea, nahi ardo beltza gustatzen zait. Ja, baino, txokolate 180 horren barruan, daude, variedade pilo bat, daude zonalde ezberdinetan egiten den txokolate ezberdinak, eta hori ardoan bai ikusten dugula, baina txokolatean ez. Txokolatea azkenen berdina da, kakao lantzerako garaian ez du zer ikusirik Madagaskarren egiten duen klima, lurra, kakaoan variedadea, edo Venezuelan egiten duen klima, lurra, variedadea, hau da. Bi txokolate horiek izan daitezke portzentai berdina, izan dezakete 180%, baina txokolateak dastatzen bali badezu bata edo bestia dira oso desberdina. Honetarako hori bai ezberdinak izateko garrantzitsua da nola txigortzen dezun. Hau da, errespetatu behar dezu prozesua. Ze industriak egitezuna zan dan kakao guztia ekarri, hori da, eta oso temperatura altuan erre. Ze gertatzen da oso temperatura altuan txigortzen dezunen? Galtzen dala kakaoak dauzken propietate guztiak, hau da, zapore aletik, usain aletikan, lortzen dezu beti izatea oso monotonoa esango genuke, oso berdina, orduan dastatzen dezu, mikatza zaporea dauka eta listo, eta horrela egiten dezunen, temperatura altun txigortzen dezunen, azkenen ez zehara ohartzen ze kakao ari zaren dastatzen. Eta orain, enpresa txikiak eta horrela egiten dugunean kakaoa edo txokolatia prozesu guztia errespetatuz, hau da, kakaoa txigortzen oso temperatura basuan, horriten dana da, kakao horrek dazken zapore, usain guztiak nabarmendu. Eta hemen, etortzen zaizke, honek, sumeli erretaz da izin du, ardo bat hartu, usain du, eta hau da kariñenakoa, hau da erriosakoa. Zuek txokolate bat, kakao bat nungoa da nabarituko zenukete? Zaila, jakin gabe, ez? Oso zaila da, bai. Eta guk egin ditugu, badaude kurtso bereziak, non erakusten dizuten pixka bat, nola dastatu behar dan, ze usain izan behar duen, zen zapore, baina hori da, dana bezalaxe, ikasi orduak sartu, asko dastatu, eta sommelier on batek azkenen hori egiten du, Eta usaimen, eta mingain ona, eta zapore ona izatu. Hori da, bestela oso zaila da, egia da. Bueno, lagunok, ikusi duzue, esan dako hain dut, txokolate horri, gero, arrautzak ondo arrotu ditut, gero, botadio txokolatea, irina baetuta, eta gure oinarria, pixkat, 15 minutuz kozinatzen eukin dugu, eta hau, barrura. Ni hemen, naiz tarta eukiten badu 15 minutu, 20 minutu baino hobe. Hau da, 15 minutu zita agian, barrukoa pixkat gordina geratuko da. Baina gero, bere beroarekin kozinatzen jarraituko du, eta barrukoa iningo da. Niri gero eta bigunagoa, xamurragoa gozoagoa da. 20 minutukin ziur ondo geratuko da, eta hau pixkat hazi ingo da. Orduan,
Hau, laberadoa, 20 minutu, utzi asko jota, 180 gradutara, gero, ostutzera atarako du, eta orain, hemen dator momentu kritikoa. Zaetuko gara, koko txantili bat egiten, baina hori izango da, hau egin da izan ondoren. Hemen txokolate tartara, hoeneko ikusten zuen, ja, gogortu da, ostu zaigu, bestela hau, esne gaina, nik koko krema erosi dut, latan etortzen dana, gaina horietan begiratu, edo desberdinak, eta batzu dira goma xantanakin, eta ez dira eguneko egun. Ba hemen, biko jarakada, azukera botako dizkegu, bentsako usu bateako. Eta ikutu bihurri bat, jengibre hauz pixka botako dio. A ber, hain, hasieran gutxi, eta hori bada, gero, gehiago botako dio, ze horari dio esaten. Ez bali bada arrotzen horrexi batik handa, Ja, karo, ez. Bueno, hemen, egurra emango dio doni, eta asmoa da, gero, geruza hau, barrotzen bada, mauka hemen dauka, maukarekin, eta bestela, koiararekin, flasta jarriko du bainean, da, listo! Hotza egon behartzen du. Hotza, oskailuan sartu dut, koporra ere oskailuan egon da orain arte. Baina, bueno, esperantza pizkatxo bat euki behar dugu, ondo arrotzeko. Eta, koko esnea gozogintzan erabiltzen dugu noski, kasu honetan erabiliko dugu, gero igual adibidez, arroz esne bat egiteko ere, erabili daiteke, mango pizkatxekin, mendarekin, oso ondo geratzen den postre tropikal bat, erabili daiteke, mus vegano bat egiteko, esne gainaren ordez, gero, postrez gain, ere, gazietan, plater gazietan ere, erabiltzen dugu adibidez, arroza kurrierara egiten dugunean, oi asko saltza egiteko eta horrela, erabili dezake, oso goizua geratzen dena, beraz, aukera asko ematen digu, eta hori, ondo dago, ze esnea erabili ordez, veganua balin bazara bintzat, koko esne hau erabili dezakezu. Eta da, nahiko krematxua, zaporetsua, koipetsua, eta, zaporea ematen du, eta tekstura ematen du ere. Nik spoiler pixkatien behar dut, baina bihar zu Tailandia aldera jun behar zara. Inguru horietan, da, koko esnea, asko erabiltzen da. Errezeta pila batean erabiltzen dute, ez? Bai. Orduan, Egia da, hango zonaldian eta horrela gehiago erabiltzen dutela, Asko gehiago erabiltzen dute gure sukaldaritza baino, ze guke azkenean gertatzen dana da, beraiek han kokoa daukate. Orduan, beraiek han kokoa balin badaukate, noski erabili egiten dute. Guk hemen olioa daukagun bezala, olioa daukagun bezala, eta pilo bat erabiltzen dugun, zonalde bakoitzean erabiltzen da dagoena. Horrexegatik gure igual sukaldaritzan ez dugu hainbeste erabiltzen, baina badaude plater batzuk ez da erabiltzen ditugunak eta oso ondo geratzen dana eta ikutsu berezi bat ematen diotena. Bueno, hau listo. A ber, nola esan du lehen, hau geratu da ni nahi nuen moduan. Enio nahi ze gehiegi sartu nahi, ze bestela altura hartuko git, arrotu egia geratuko zait, da nahi nuen horrela, krema puntu honetan. Nahi ere alazio gustatzen zait. Denoi horrela gustatzen zaigu, ze besterik ez dago, baina, beira. Jo, krematxu, zoragarri, borduan. Hau, krematxu da honontan, ze hemen arrotua, gero mauka bazikinduko genuke, ez du merezi. Etxian ere pazientzia pixka bat gehiago ere eduki dezakezue, eta hor arrotzen jarraitu euskera igual. Zuk uste duzu honek arrotu bat? Pixka bat gehiago bintzat. Ez que kontua da lehen, armitz krematxoa gozegoela eta pixkanaka, tero eta lehen gozegoen, eta esan du. A ver, Houston, we have a problem. Baina, Paco Torreblancaren errezeta da? Ez. Hau ja ez. Orea da bakarrik, azpiko orea da, gero, betegarria, beste errezeta batekoa da, eta gainekoa beste bat. Hau da pupurri bat. Hiru errezeta, batian orduan. Baina bitu, hemen nik nahi dudana da, horako ikutu artistikoain, eta zoragarri. Amarrekoa, ere. Platero bat atatzen bai izazu, sondon. Mostuko dugu hau, lehenko lan hartuko dugu espanik. Laban okerren hau da, sartu eskua berzeateako, baina, hemen ere, laban hau da, arraina garbitzeko labana da, oberena, hau mosteko. Eta ez esaten duenak, ideik ez dauka. Bueno, a ver. Hor bentsat, hiru geruzak agertu behar dutu, ezta? Teorian, bai? Beharko luke, gero,
Puskatzean ere, hau da nahita, hau da dekonstruzio bat, azkenean hau bilatzen genuen, gaieta apurtuaren ikutu hau, eta, bueno, zoragarri, ni nahi nuen bezala, atera da gure txokolate eta koko tarta. Hau da, desastria. Garrantzitsuna zaporia, zigor. Zaporia, tekstura... Zer esango du? Noski. Bai, zezu juteza zureko zotik ere, ikustu zer, erorin altzaizue ba. Orduan gertatzen dena da, espektatiba igual dago, pixkat baxuago ikusten dezunen, eta gero dastatzen dezunen. Ostra, ona, erosti izut hori, gustatu zait. Baina kombinazioa behar, zer moduzko. Ona, bai, bai. Jengibran aritzala, pasatu inaizel ustut. Bai? Ez da inbeste nabaritzen, Kokoa eta txokolatearen zaporea handia badauke. Oso ondo gelditzen da. Egia da, neko pixutsua dela eta orain igual egingo dugu pixkat, bai, fruta pixka bat sartuko dugu, zerbait oso harina, goxua eta hause. Orain mijoa, horrela. Hauxe izango da udararako postre oso fresko bat, goxua momentu batean egingo duguna, non kombinazioa amarrekoa den, limoia eta marrubiak eta tartaleta horrelaxe joa. Arrautzak azukrarekin irabiatu, zukua eta limoi birrindua gehitu, esnegaina gehitu eta ondo nahastu. Suan egin, loditu arte mugituz. Ozten utzi eta tartaletak kremarekin bete. Amaitzeko, marrubiak kremaren gainean ipini eta azukre hautsarekin hautseztatu. Ba, ikusten duzu, hementxe dauket ja tartaleta nik prest, eta orain egingo dana izango da krema bat, hau da, gozogile krema bat bezalaxe, baino kasu honetan limoiarena. Eta horretarako hementxe dauket 2 limoiden zukua, non esnegain pixka batekin eta azukrearekin ondo berotuko deten, eta ondoren arrautzak gure harto irinarekin edo nola ditzen dio, almidoiarekin ondo nahastu, gero krematxo bat egin, arrunta, eta listo. Ez dauka bat ere misteriorik, gero tartaletak beteko ditugu, ondo ipiniko dugu, liso, eta azkenik, marrubiak txikitu, zatitu eta gainean ipini. Besterik ez dauke honek. Hau da, limon pai, limoi tarta, horren oinarria bintzat, hori izango da. Oinarria, hau da, tartaleta eta limoi krema berdina da. Baina gero gainean horrek eramaten du merengia. Orduan, merengiaren ordez, nik marrubitxo batzuk jarriko ditut, la freska izateko eta denboraldiko marroiak aproitzatzeko. Hau, azkenean, limon pai uste dute 18. mendean asmatu omen zala, eta lehen merengerik ez zaukan. Hori izan omen zala, ze gaur egon ezautzen dugun hau da merengarekin, ero erreiten da normalean merenga gainetik, ez? Ba, hau, sukaldari estatu batek, 19. mendean, krema aiteko gorringoak erabili zituen, eta gero zuringo horiek erabili nahian esan du. Bueno, merenge bat ingo dut, gainean jarri zion, eta beira, gaur egun arte, egia da, dala horako, nik uste dut, mundu mailan tarta, ez gozogilei eta erakusten ditren, badaolan, ez dakit, tatin tarta, millorria, klasikoa, limoi tarta ero izan da, ez? Bai. Eta honekin, hau oinarri hartuta, nik uste dut, edo zen zukurekin egin alko genukuela. Krema berdina nahi dut esan, ananazuku bat, potoko hartu, eta zuk hemen egiten duzuna, berdin, berotu, ananazukua, zagarzukua nahi duzuna, eta krema egin, eta berdina egin alko zan. Berdin egingo litzake. Berdin. Bueno, hanik tartaleta daukagun honetan, Laruz Kozinak, tartaletan inguruan definizioa ekartzen. Adi, gozogintzako elaborazio txikia, biribila edo obalatua, brise pastakoa, ostopilezkoa edo sable pastakoa. Hoiek postre gisa erabiltzen denean, elementu gozoekin erabiltzen dela, eta ore hauekin, baina azukre gutxi horrekin, sarrerako gazi moduan ere, zeinek ez du nola, eskontza batera ero, eta mailan eseri orduko norrez tapete, horrelakoa jaten. Zeba patian, holako tartaletako xoa, izuitxura horrek zergo, makaiagoa, ajoarri horrela. Ze hona, gero urrengo ekusten izu eta beste bat. Zer da hori, unioak salteatuta da, beste tartaleta barrura. Eta zer da hori eta, pron, maira juten zara da. Kriston beteka da. Nila beteta, nao? Eta, hori edia tartaleta gaziak. Eta gero,
lortzen duzu eskontzan zerbait jatia, eta postria baina lehen, petit four, erorako, sarrerako batzu postre moduan. Eta kafiarekin ere. Eta kafiarekin ere. A ber, tartaletak min handia egiten ari izakiari. Ez dakit, baina eske ze gozoa dauden. Eta egia da, hori balio dute gaziekin, gozoakin, eta horrez berdinak. Horrek uste ditugu, ostoreanak, ikusal ditugu, ero, gaur armintzea ekarri du moduan, olako ore auskor batekin ditako, Egia da, oso errexea, eskuekin jateko, ez da? Bai, mus bat edo hartzeko elema duzu, egia da, eskuekin eta holar hartzeko zailago edo eramateko zailagoa da, eta tartaletak daukana da, hori, dala oso errexea, eskuarekin jateko, nunbaitera eramateko, garraiatzeko, plater bertan jateko, eta oso errexea danez, toki guztietan jateko, interesgarria da, ez da, gozo gintzan. Bai. Eta gozoa daude. Gozoa daude, ematen dizu alde kurruskari hori, krematxuak ematen dizu beste tekstura bat, eta teksturarekin jokatzen joaten zara, eta oso ondo dago, egia esan. Hor, garrantzitsua da, teksturarekin jolasteko, garrantzitsua da, azken unean betetzea aldala, baite baitugu gaziak, ez? Ostorearekin ero, eta horako klasikoa, txaka, maionesarekin. Zeinei ezai gustatzen hori. Betetzen badu horrekin, egia da, ezetasuna emango diola, eta denbora askoz lehenago bete badu gero ezeak geratzen direla, eta bigundu ingo luke gure orea ostore batekin. Gaur egungo, honek orea euskorreko tartaletak eta ezetasuna nahiko ondo aguantatzen dute, eta pixkat gehiago, baina hor, aldala olako gauzak ero egiten dituzunean, azken momentuan bete, eta horrela, ziur zaudete, barrukoa. Leune egongo dela, baina gero, tartaleta bera, kurruskari egongo dela, Hori da. Lehen hor, irabiatzeko pala, erabili dugu, raketa, daitzen dena, eta nik gaur gailu ezberdinak ekarri dizkizuet, azaltzeko izenak eta zertarako erabiltzen dira. Lehen robotean egiten bauzue, hau izango zen, honi latigoa, txerri buztana deitzen omen zaio. Hau izaten da... Nik gantxua deitzen diot. Gantxua, hiru modu ezberdin daude. Hau izaten da, ogiak eta horrela gauzak eta luzean lantzeko, ez? Ore gogorragoak bidenak. Hau, txikietan ez da izaten gailua. Gero arrotzeko eta, adaska, betiko adaska, hemen armintzek eskukoa, dauzkagu eskuko adaskak, betikoak, gaur egun silikon askoak ere badauzkagula, pila badauzkagu, honekin arrotu, honekin haizea sartu nahi diogu, guk erabili dugun ore horri. Eta lehen pala erabili duguna, horrediek gehiago nasteko, izango zala. Bai, palak azkenen dira, lehen erabili duzun bezalaxe, ondar tekstura hori daukatenak, edo gurina pixka bat, biguntzeko balio dutenak. Orduan, gauza bakoitza erabiltzen da, baterako. Eta, gero, adazken munduan, daude pila bat. Daude batzuk direlo lan, makiltxoako lan, da gero bola bat daukatena puntan. Horreti iristeko toki guztietan. Gero daude beste batzuk, esnea, badaude honek, esnea online, motortxo batekin txiki hemena bukaeran daukala olako adaska txiki bat, horrekin iten dutena, esneai aparra ataratzen dio, gero kafetxo batean olan poli-polila olan aparrarekin ateratzeko. Gero daude beste batzuk direla zapalauak, borobildua barik zapalak direnak. Mundu bat, nik uste kontatu ditut, eta daude 10 ezberdinak, eta bakoitzak bere erabilpena dauka. Behar dituzu etxean, denak, ez. Nire ustez, ez. Guk ere ez ditugu, ez pentsa erabiltzen ditugunek, danak berdina erabiltzen dugu, eta listo. Nik honekin egiten dizut maionesa bat, egiten dizut patata tortillako arrautzak irabiatu, merenge bat, bizkotxo bat egiten dizut honekin, eta nahi duzun guztia honekin. Nik alaska batek, nik etxean alaska besterik ez dugu. Bai. Nik guk ere, azkenen badaukagu bat, eta bat horrekin erabiltzen dugu danatarako. Ez gara inolako... Kitix-mikixak edo nola esaten da hori, Ez gara, hain teknikoak ez gara. Ez da behar. Orduan, nik egingo dana hemen izango da, ikusten duzu, Zenba busketa joan behar dira, tartaleta bakoitzean, hori... Hori, gustoen arabera, badakizu, nik gustatzen zait. Bai, marrubiarekin egin daiteke ere, mugurdiarekin oso ondo geratzen da, edo, ananekin, duzuenarekin, momentuan duzuenan edo, ozgailuan daukezuenarekin, egiten dana da, pixka bat, fruta ikusten duzu, nahiko freskoa darena. Gainetikan ipini, gustora, polit ipini, eta listo. Eraz, honi orain egingo dio dana da, azukre hautsa pixka bat bota, hementxe daukatela azukrea,
eta listo. Dirdira nahi izan eskero eman, Armintz, almibar batekin hori margotu eta listo? Hori da, almibar batekin, ala mermelada batekin ere balioko luke, bakoitzaren gustura hori. Baina ikusten duzu, hemen txedikoan nire tartaleta, limoi kremaz beteta eta marrubiekin. Hori niretzat da, kastuk, ez tozu daztatu behar zu, Garmitz. Elkarbanatu egin behar ditugu, zigor. Mostua erdi-erditik. Venga. Gana, ondo hau txuka. Hore, kombinazio zemu, limoia... Bueno, egia da, nik limoizuko pixka botatzen dira marrubi. Gustatzen zait ikutu holan pixkat. Eta modenaekin eroso goxoratzen dira. Baina limoi kremarekin hobeto. Oso ondo balitzen da. Zerbait freskua dana, goxua. Erraza egiteko, oso erraza, eta zuek etxean probatu behar dezuena. Nahi eta nahi ez, eta hori bai probatuta gero, piztu telebista, txorien jarri, eta gurekin urrengo saioa egin. Bihar arte, eskerrik asko, agur.